Kaixo, asteazkenon, Txorin eta Rock, Zigor Iturri eta Patrizia Biteli bi errezeta oso goxo tradizionalak. Eta, bueno, gaurko eguna da hori ospatzeko, ez? Errezeta tradizionalak. Nik gaur, Zigorrek aurrekoan prestatu zuztan liburu bat. Gustatu zait hori utzi zian, bai. Oparitu ez dut opariak. Utzi, bueltan. Beti, mesedez. Hori da, bueltan. Eta esan, Jose Castillo, errezeta liburua. Eta orduan, bertan egon nintzen kotiatzen da esan haben, behitu. Errezeta hau bitxia pentsa. Nik, ala ere duda daukat. Ze atal, nahi dut esan liburuak hor badu, lehengo sarrerakoa, bigarrenak, arrainak, okelak, eiza. Hau nun da, Arrainetan zauen. Zeberez, errezeta, taldera etorri nazenean da, gibela, azurrak, hau ze da? Da, legatza, erreta labian, baina gero gainetik eramaten dago olako haragi saltza bat, eta bertan, errezetetan jaten dago, kastillo saltza inbidala, eta orduan ningot, kastillo saltza alde batetik, eta gero, arraina. Eta ez gaztelu saltza, kastillo abizena bati dator, ez gero batzek, norraitek agian... Ez da gaztelu saltza, ez da saltza espainiarra, naiz eta oinarri xaolan antzerakoa izan, ez da kastillo saltza. Oso ondo. Nik atzoa aurreatu nizuen, hortutik, baratza eta ikuilu hartuko ditu dala, ez? Borrua eta mondejuak. Ia. Odolostea, piperrekin, pikilloak eta odolostearekin. Klasiko handi bat, frejitu tengo beti bezala, Xerra lodeitan hartu, frejitu eta pikillo piper batzuekin. Erreza. Ogixak, karri dugu? Bai. Karri dugu ere. Bueno. Hori ere badaukagu lasa. Kontokotzuet, errezetia zelan joango dan. Lehengo esurrak labian txigortuko ditugu, bitxartian kastola baten azenaria eta tipula erregozi, gero irina, ereinotza, tomatia, piperbeltza eta marmelada gehitxu, irekin aldi bat ematen dauenean gibela, ospinak, arduak, esurra eta ura botako, eta 2 orduz murriztuko. Kasolatxo baten berakatza, azenarioa eta tipula erregoziko, gero irina gehitxu eta pura dako zineu. Jarraian azafraia eta tomate birrindua bota, irekin aldi bat eman da ardua gehitxuko zau. Alkola lurruntzen danean, aragi saltza gehitxu eta dana birrindu, eta legatza xerratan moztuko, labian sartu olixuakin, 5 minutu 180 gradura, eta gero indiako saltza gaineti bota, ogi birrindua eta perrexiakin 10 minutu gehiago erre. Berez, klasiko handi bat, oinarri txikasiko garena, ez? Lehena itxen dauena da, olako, saltza bat edo osagaietan bada, olako aragi saltza bat, berak kastillo saltza ditza dutzala, hau da bere abizenakin, eta hau da, olako aragi saltza nahiko potolo bat, horretako itxen dauena da, azurrak berak txalanak jartza itxu, nik erosi dut hau, soparako lan saltza itxusten prestakuntza honeko lan azur desberdinak eta zati desberdinak, honek itxu laban lehengo txigortu 200 gradutara 15 minutu ataratzeko bere suku danak eta karamelazio dana beba. Karamelatzeko gehiamak kolorea aragi salda bada, azkenean, baina labean txigortuta, patregatzo esaten genduena, ez da berdina. Barazkiak erregostea, egostea bakarrik, ero lehengo labean gorritu bat ematea eta ondo txigortzea eta horrek basaldari emango dion ikutu ezberdina da. Ez karamelatu iten du, zaporeak ezberdina dira eta beste puntua dauka. Hoixe. Hau, labean inaldugu, ero lapikoan ere, izan beharko zen lapikoa zubizian oso olio gutxirekin, azkenean erretzea behar dugu, ezurroiek puntu bat izatea, eta gero, saldarekin, ero, ja nahi bagendun potenteagoain, aragi salda baterekin, urarekin beharren, aragi salda batekin busti. Hori da. Eta saltza honek bebai, eramango dauena, izango da. Alde batetik, barazki batzuk, nik jarriko ditut, 2 azenario eta tipula erditxa. Hementxe, eta gero, tomatia, ardauak, eta azkenean, aragi bolak egin bitxosunean, olako saltza bat itxin dozu, barazkixekin, ardauakin, saldakin, berdina izango da, niri bitxixena pentsatena da, gibelana. Gibela, bertan, bere saltza famatuan, saltu itxen dagoela. Kastillo saltza. Kastillo saltza, alegia, hori da. Kastillo tarretaz itzein izan dugu txorienen, bere eta askotan, biru aldiz ero itzein dugu saioan. Orduan gaur, gehiago irakigu, beste gaur lotzen gaituen beste gauza bat, ez? Errezeta liburuak, ez? Hau, errezeta liburu batetik atarata dau, eta etxean zenbat errezeta liburu dauzkagun, eta hoien inguruan hitz egitera. Errezeta liburu batek gauza asko esan aldigu.
ez, euskal errezeta liburu bat. Ala eta zigor, nik petze dut, zuketanik media hori igoitzen dugula, eh? Ze jende, hauiko itxu iru liburu, zuketanik 37. Bueno, batero bi, baina, eta gehiago behar ditu, nahi dut esan, baina... batekin, eta erabiltzen badute, gaitze erdi. Baina nahi dut esan, erosten baduzu, Euskal Herriko errezetak. Ja hor, esaten dizu eskualde horretan, ero leku horretan, zer jaten dan, zer daukaten inguruan, gureetan arraia asko dago, horrek esan dugu, kosta, bertan daukagula, gero barazkiak eta horre ere asko ikusten ditugu. Beste, hartzen badugu, Mexiko errezeta liburu batek, baina esaten dizu, baita hango osagaia aurkitzen ditugun, pikantea ero gustatzen zaien, piperminen kontuak eta horiek agertzen zaizkigu, Japonia, dana itxasoz inguratuta dago. Arraia ia errezeta guztietan agertzen da, ero askotan agertzen dira, Orduan, eskualde batetaz, ero herrialde batetaz, errezeta liburu batek asko kontatu aldigu, Bertako oituren inguruan hitz egiten digu. Hori da. Beraien baratzetan da zer daukaten, beraien sasoien inguruan da bebai, sasoiko gauzak ero ekoizten diren, ero, herrialde zehaz baten, informazio pila bat kontatzen digu, beraien kulturan kontuak ere kontatzen dizkiute, eta ero garrantzitsua, liburu bat erosten dugunean. Patrik esan du, jende bat egongo dela, etxean daukala, liburu bat ero bi. Ze liburu erostea garrantzitsua da, lehenko eta behin, zuen sukaldeeko trebeziaren arabera, Nahi dut esan, hasi berria basa eta sukaldearen mundua ezagutzen da, nahi dituzue, ez erosi, arzaken errezeta liburu bat, ero eneko atxarena, ero oso komplexua dira, non osagai berezia teknika oso berritzaileak eta, ezberdinak erabiltzen diren. Erosi ze, inspiraziorako bai politxa dira. Baina, nik uste dut gehiago emango izula hartu eta esatean, nik hemen ezin dut ezerrein, hemengo ia errezeta bat ere ezin dut egin. Baina, egisa da, zenbat pertsonak hori bai debate hona da, zenbat pertsonak ikusten da bentxoriene, eta kosinatze dituzten hemengo errezetak. Asko bai, entretenimendu bezala ikusten dira, eta sukaldaritza liburu asko nik ikuste ditut, inspirazio bezala politia dilako, gustatzen gatelako irakurtzea, baina gero igual, errezta horrek... Baina zu kosinatzeko erosten baituzu, nahi dut esan, horretako hartuta erosten baituzu, holan irakurtzea eta ikusteko zeiten diure, ero zertako gai diren, ero zer iten jatetxo horietan jakiteko, hoietara jatera juten bazara, eta ero nahi baduzu ikusi, nola lortzen danan ematen dizutena, hortarako baina zukero etxean kosinatzeko nahi baduzu, lehenko eta bain osagaia, gero badaude gauza, elementu pilo bat, hola kimika erabiltzen direnak, non lortzea zaila dan, osagai batzu lortzea zaila dan. Eta ez da praktikoa egunerokotasun bat. Ezertarako, Orduan, aukeran ikasi nahi baduzu, nahi dut esan, pertsona bat sukaldean ikasi nahi duela. Balaude eguneko menuan eta hainbat errezeta liburu hau, nik askotan aipatu izan du, nire anaiak eta bere unibertsitatea garaian duela 25-30 urte, ni juten izan da, bere lagunen etxetan pisuan Gasteizen bizizienak, orduan arginanok bere lehen liburuak ateratzen zituen, non 1000 errezeta agertzen zitzaizkizun eguneko menukoak. Hau da, espageti batzuk, txorizoarekin hasita, xerra patata fregituekin, lebatza saltza berdian, asko jota, hori jasan, lebatza saltza berdian jaitea, esan profesionala. Hori da. Orduan, horrek ondo etortze, ikasten ari da batentzako olako zerbait. Bai. Eta gero sakontzen zoazen enean, badauzkazu beste liburu batzu, non komplexoa badaude batzuk, Arzakek eta justo Martinek eta badauzkate liburu batzuk, non agertzen diren egun berezitarako lan errezeta, baina ez direla gure egunerokotasunetik gehiegi ateratzen. Ez duzula nitrogen hori behar. Etxien dauzkagun errezetekin, osagaiekin eta... Orduan, pixkat, ez dakit, gero zu gratinatzen dozu, guk gure garaian gratinatzen genuen salamandra bat geneukan, salamandra da itzen zan gailu bat, non bakarrik, guian olako resistentzia bat zeuzkan, hori beti martxan zegoen, eta guk azpian jartzen genuen zerbait, jeitsi zen, eta jartzen zen, olako alturan, eta gainerretako, hori da, zerbait teknikoa behar dozula, hori izan gabe kozinatu aldiren errezeta eleganteak ere eitea bada, Eta gaur egun zorionez behitu, ni baduzkate errezeta liburuan, non, ez dakit, Italiakoak, Portugalekoak, Mexikokoak, Japoniakoak, Norvegiakoak, eta lehen garri batean, olako liburu bat erosten zen duen, da osagaiak lortzeko, erokeri bat zen. Adata benik, Japonen egon nintzen Juan Sanudan, eta erosin hauen bertan liburu bat oso ona, zan emakume batena, Arumi
ez dakit bera bizena, baina Arumi izena zaukala, bai. Eta bertan zan, Japoniako eguneroko sukaldaritza. Segu beti pentsatzen dugu, sushia dela eta olako gauza, soja saltza pilatera biltzen dagoela, baina bertan hanbe bai jaten da, pila bat, arraina, lurrunduta, ez dakit, olako barazki salteatu batekin da. Olako gauzak, benetan sujate osula orduan, hori bai sorpresa izaten da, eta ez dakit, ondo egoten da ikusteko. Hementxe, berdina inbiot, baina hainbeste karamelizatu barik, hau da, hementxe inbiot arrainan saltza, errezetan benetan arrainakin agertzen dana, eta tipula, hementxe erdia, berakatza bi atal, era asenario bat bai oran txikituta. Hau inbiotena da, suestitu, apurtxo bat erregozi, transparente egon artea apurtxo bat olan... Eta hau da, aragi saldarako. Hau da, aragi saldar, beraz, hau da, aragi saldarako, gero azurra jarri bitxugula, gero hori gibela, hementxe ereinotza, tomatia, ardauak, ospina bebai eramaten da apurtxo bat, bez gero bixak nahaziko ditugu ze. Berez, saltzanak bakarrik bidie 6 koiarakara, oza, ez da asko, be. Baina gero, saltza ginen bida. Saldana gutxi, gutxi behar da. Saltza nero saldanak? Saltza salda. Berak saltza ditzontza, baina gixada gero iragazin bidala, eta testuria ez da salda loditxo batena. Bueno, gaur egun errezeta liburua dauzkago danetarik, nahi dut esan, herrialde ezberdinetakoak, baina gero era berean badauzkago baita errezeta barazki jaleentzako. Badauzkago espezializatuak, teknika batean, Japonia aipatu duguna, sushi errezetak, gozogintzako errezetak, dana gozogintza diena bakarrik. Hori da, badaude, makaiauana, dago bat, makaiauana dela, non zeiron... Zuk idatzeko zinon. Ez, nik ez, portuala da, ironiarekin. Ez, eskatu zidaten, niri errezeta batzuk eskatu zizkiaten niri, pasatu nizkien, 600 horietatik 588 bakarri diren nireak, besteak beraiek eta zituzten, baina bai, hortik nenbilen ni. Ondo jarraitu dut? Hori, gero, ze gehiago dauzkau. Betu, ni daukat bat, egon ginenean Uruguaien, hango sukaldari ezagun bat, telebistako sukaldaria da, eta berak, bere jatetxeak eta ditu, eta honek, barazki jalea da berak, eta egin zuena bertako sukaldaritza, daga liburua, hor kontatzen digu, bertako sukaldaritza Uruguai, 12 milioi abelburu, 3 milioi biztanle, bain zuen barazki jale liburu bat. 12 milioi abelburu, 3 milioi biztanle. Hola, zenbakiak hoi ez ziren, kontatu zizku da. Baiten du, asado, ez dakize, bertako errezetak, baina barazki jaleen dako pasatu da. Eta txinkor, pizza batera, oikoa da pizza jatea, pizza baita, barazki jaleena, berakindako ore berezi batekin, eta txingarretan erreta. Era zerekin ordezkatzen da... Ez, aragia beharren barazki jartzen ditu. Bitu. Ez dira, holan, ez da trampanto joak ez. Dira, han iten dan zerbait, hango... tximitxurriarekin, baina tximitxurria entrekot bati ero aragi atal bati emon beharrean, bera barazki batzu, alberginia batzu jartzen die. Eta liburu ondo da, begizan interesgarria. Pablito ez da izena, tipo gana. Oen nik gustatzen ze liburu hori, errezeta, interesgarria daude, baina dena berak moldatuta, bere gaur egungo jateko estilora, hau da, barazki, baina da, vegano, ez da barazki jalea. Veganoa, eta Julonen humorea entuka bat badoka, zenoizean behin sartzen ditu, olako txiste batzuk bereakan idatzita, eta esatu duzu, ostra, Julonen Sauka, giroilari hor frustratu da edo. Ez da, txiste kontatzen oso ona ez da. Ez, Julen bezala. Nola da, baina berdin baite dugu, inglesei esan da, nola deitzen da, inglesez nola esaten da antzarra. Bai. Mandioka. Ostras. Mandiokarekin dauka errezaba, eske gaina hori geratu itxeza, mandioka, eta berak, nola esaten da inglesez, esan antzarra, o nola da, mandioka. Errezatarekin jarraituz, eben txaukau aragi salda, edo aragi saltza, bota hotzagula ereño tosto bat, eta tomatiak hemen dauka, 400 gramo, gero 200. Ona joango die, bi gauza paralelo gabizela itxen, ointxe oso antzerakoa dienak, gero tomatea botakotza, baina gero, apurtxo bat bai, aldatzen diela. Berez, honei, ontxe, getxukotzau, gibela? Bai, a ber, lebatzari zeinek ez dio botatzen gainetik,
Lehen hau, marmelada. Hau Castillon errezta da, marmelada esan da, ezakit puntu gozo bat emoteko, edo azkenean, tomatia hileen garai baten, beti botatzen gakona, sukria, azidotasun hori apurtxo bat horekatzeko, urkoan, gilela. Zeren marmelada bota diozu? Pikuena, baina naukalako, Osa, berak, jartzen dau, koiarka dat marmelada. Zuk erabaki. Ojo, Castillo kesana, Ojo. Ez bitelik esana. Hori da, ez da nik asmatutako, Ni erostak jarraitzen erositako presioan saltzen dira. Hori da. Bueno, sukaldari, liburu, ze batzu sukaldariak ez dira. Famatuak. Errezeta liburu idazleen izen batzuk, Patri, bota batzuk. Liburu famatuak? Batzuk, desente, nok idatzi ditu desente. Arginanok. Arginanok pila badauzka. Beste bat. Berasategik. Berasategik badauzka batzuk. Berasategi eta Davide, bilan artean. Otolengi. Otolengi, beste bat. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Ai, ema. Errezeta zaharrak. Markesa para bere. Oso onda. Bai. Albertori gustatzen zaiona, lima sukua eskura hola botatzen duena. Ai. Ez dakit. Ez dakit. Oliver Benji. Na. Ez dakit. Jamie Oliver. Eta Oliver Benji, Oliver. Jamie Oliverrek ere hainbat liburu dauzka, errezetana, pila dauzka. Bai. Eta honek ere egiten ditu, hori, sukaldaritza errezekoan normalean, ez? Baina zela ez da sukaldaria, bada sukaldaria. Bera, bai, baina batzuk ez, Markesa esan sukaldaria. Bueno, jatetxe bat daukiz hauen, da ze da sukaldari izatea do ez. Sukaldari izatea da sukaldean lan egitea, eta sukaldaria, sukalde... Jatetxe bat zaukan, Beria esan, berak jatetxean zer zan, dirua jarri zuena. Eta liburuak idatze zituen. Bai, sukaldean aritzen zan. Sukaldaria, nahi dut esan lan egin duena, ofizioan lan egin duen sukaldari bat esan nahi dut. Vale. Batzuk badaude, lan egin dute da, baina bestatzuk ez duten ala. Hor nola zan hau Simone Ortega, Simone Ortega liburu pila bat idatzi zituen. Eta gastronomia eta asko zekien, baina bera sukaldarietzan. Ja. Orduan, batzuk, ez dakit, eta nik egia da, batzuen irakurtzen ditu batzuk eta besteek, eta nabaritzen da, azkenean, sukaldari izan danak ero, kontatzeko moduagatik ero, agian ez da pomposo ero beratzen, baina, beste modu baten kontatzen du. Zigor, hemen txe, saldan, edo aragi saldan. Ardo txurixa, ardo beltza, eta hor txinabilen hor ikusten ia badau, hemen txe botako zau, ospina. Baian, azkenean. Orduan, ospina apurtxo bat, puntatxo bat, barrura. Azido puntu bat. Oso, ondo? Pi. Vale. Osa, iru pi, izan behar di, iru pipiripi. Neurria jakintza zuen. Betxu zema botatzaten. Hor bakizu, Mississippiak dira, nieko ere kontatu izutin nola koktelak itetea. Mississippi bi. Bai, hor, kuadriako bat lan inzuen estatu batuetan, da eskatzen zenuenean kombinatu bat. Bai. Esaten zen, zenbat Mississippi nahi zen dituen. 1 Mississippi, 2 Mississippi, 3 Mississippi. Eta hori zer da? Patxarra botatzen zauden bitartean, zauz buruan esaten. 1 Mississippi, 2 Mississippi, 3 Mississippi. Hiru aldiz Mississippi tardatzen duzuna esaten, hori zaude botatzen. Tan. Ni naiz 1 Mississippikoa, nire kuadriakoak egin adia, 2 ero 3. Ni oso, eraulakoak eratea kargat ezai gustatzen. Seri bat basauela. Friends izenekoa. Eta bertan, pertsonai bat, basoian, olako solarium batera. Solarium batera ez, olako moreno jarteko espraia botatzen zotzela. Eta orduan, sartu baino esaten zotzien. Zu konta bezu, Mississippi bat, Mississippi bi, Mississippi iru, gero, vuelta eman, Mississippi bat, Mississippi bi, eta iru. Eta, konfundu iken zan ez dakize, iru, ez dakit noiz emon buelta ez dakize. Eta taratzen zan dana. Beltza gorri laranja kolorekoa. Bueno, hasi baino lehen, jarraitu baino lehen. Entzun dut? Labekoa bai pipi indauela, horrek ez dakiz eman Mississippi doian, baina ezurrak atara diela eta batzuk behintzat sartuko ditugu hemen. Hemen. Aldatu induzu lekuz. Nahi sekuntu datu. Adibidez, ointxe hau eskura hartukot. Ointxe asaldukot zuen berriz, igual, hainbeste aldiz aldatu dugu da, isa berdina edo, igual, apurtxo bat, lioa itxagabizera itxen. Oso ondo, niko, berez lehatza ez da, lehatz gainerrea zan, ez, hau? Hori da. Gratinatua, erderaz, izango zana. Gainerre, azkenean, gratinatzeetik da. Gratinatzea, frantzeseko graten hitzetik dator. Hau da, erretzea.
eta guk euskaraz esaten duguna da gainerre da, ez? Horretako ze behar dugu? Bueno, nahi eta nahi ez, goian, beroa, holako resistentzia batzut dauzkan labe batero, air fryerrakin ez dut uste inaldanik hori, etxean daukasun entzako, badaude mikroin labe batzu, zeinek gratinatzaile goian daukaten, hoiekin ere inalko genuke, eta bestela, soplete batekin. Hemen sopleteak ere erabili izan ditugu, eta soplete batekin ere emaitza berdina lortzen dugu. Zer da? Temperatura handia, gainekaldea erretzea izaten da normalean hauetan, eta bekoa xamurra ero izatea, ez? Horrelako geruza kurruskari bat ero lortzea nahi du, ez? Orduan, horretarako esan dakoa, gailuak, labea ero, eta normalen gehien zer gratinatzen da, bueno, guk ogi birrindua botako diozu. Bai, ogi birrindua eta perrexila. Hori da, hori gainetik lehen askotan itezan zerbait izan, ez? Berdin da, txerrianka batzuk, euskagu frigitu eta gero gainetik botatzen dugu eta labean gainertzen baitugu, horrekin nasketa horrekin, ogi birrindua, perrexila eta baratxuria, holako txigorki geruzatxu bat geratzen zaio gainean, eta lehen oso ohikoa zen tomateak, guarnizio moduan, tomateak erditi emosten ziren, gero, botatzen zitzaien, olako proventzaleerako guk gehitzen genion, eta zan, ogi birrindua, baratxuria, perrexila eta gaz pixkatekin da hori, gainean geruzatxo bat, gurin punta bat, eta labera gainerretzera, eta orduan geratzen zen hori, gaineko geruza hori, horre gratinatua erosaten zena, eta hori ohikoa da, gazta da tipikoa, gazta da. Bueno, pizzetan, ero badakizue, pizzetan da beti gainerreko gazta, hor garrantzitsua da, ze gazta erabiltzen duen, aldala behian gaztak erabili, hobeak dira, horretarako, ardianak baino. Eta, ze gehiago, gainerretzen da, patata pure bat gainerre alda, azukrea gainerre alda, karamelatu lortzen du, hori ere gainerretzea izango zen, karamelua lortzea, beste burura etortzen zaidan. Pentsatzen duzun bitartean nik erresa egin jarraitxukot, hemen txezur batzu jarraitxut, eta urez ez taleot. Hau, 2 ordu segon bida. Zuk ez dakit denbora daukatzun. Ni bai. Prixa ezabiz? Bueno, aurrek egozi gara. Bueno, zer ez, itxango du. Ez. Ni jarraitzen du, bale. Zigor, etxetik ikarri duten ja. Ez, profesionaltasunaz zalantzen zaiz. Nik lapiko ikusten nuen hemen. Nekien. Hau, 2 orduz egon bida. Orduan nik inotena da, hau, iragazi, gero murrizten utzi, eta geratzen da, horako, saltza, aragi saltza, kontzentratu bat. Azkenean, aragixan sukudanak, baraskixanak, tomatianak, ospina, ardaua. Eta hemen txein jau, oinarrixa isa berdina izan da, ze hemen txebe bai jarri dugu, berakatza hemen ez, jarri dugu tipula, eta zenaria. Honei bakarrik berakatza gehitxu otzau, oin irina purtxo bat, eta gehitxuko otzau behitu. Tomatia, gutxi hau baina, hemen txegunda 50 mar, hemen txe 400 jarri ditugu, azafraia bebai, jarriko otzau purtxo bat, azafraia dana, dago enpresixuakin. Bai, eta ero, badakizu, hor bertara, ura ero likidoen bat ero, gero ardoa erabile behar duzu? Bai, ardoa ero, dana dakoa, hor, ondo zukatu, hor geratzen zaigun apurra. Hori lehen gaur egon naiz zitzeiten, makillajekoekin, da hori, aipatzen hori, guk errezeta geneukala, xuberoa jatetxean non zan, boilur saltza bat, ospinolio bat, eta robotean, aipatu izan duen, robotean birritzen genuen, eta umatean Hilario garrukitu zuen roboteko ontzia, iskina hormako pareta guztiak, boilurra, itxatzitan, ez da izu, hartu, batek egin zuen, da lodiena hartu, eta ondo garbitu gabe iskinak, eta garbitzera bota zuen da. Zeinak utzi du hau garbitzen! Eta katalan bat, ez da, Jordi, Oriol, o Carles, ez da egitizena nola zan, nolakon bat. Eta ni, hemen iskinatan ez da egitzen, 1000 pesta dauzkazu ez da egitzen, da, errazoia da, hor, azkenean, ospin hori, koiarakada bat gainetik zehaman, eta hor, 3-4 koiarakada zeuden. Eta boilurra daukan presioan. Hola ikasten da. Bai, hola ikasten. Nik, astero jasotzen dut, hor dago, eskatu izan ditut, pertsikoak eta boilurra eta web horri batera, eskatzen ditut, eta ero bialtzen diate astero, ze presiotan daude. Bueno, boilur zuria... Asko aldatzen da.
aste batetik bestera, bai. Eta denboraldi hasieratik erora, bai, ez, batzutak gauza batzuk ez. Boilu zuria beti dau 2000 eta piku euroan. Ja, ez dio begiratzen, boilu zuriari lehen, astero jaten genuen etxean da, behira, goten nintzen 2100, 2300 aldea da, kiloa, ez? Baina, bestela... Xume. 2000 eta piku. Lehatza, 5 minutu, oliba indagatzakin, 5 minutu bitartean, saltza bukatuko, eta gero gainerreko, bai? Gero gainera eta hori. Bueno, horrek bialtzen dizkiate, eta orduan, esan dagoa, boilurra 800 da piku negukoa dago, 900 da piku eurotan dago, kilo bat. Hor, iskinetan geratzen dien hori, ez da xautzeko. Dira, euroak dira, 20 euro, 30 euro, 40 euro juten zaizkizu. Ez da, broma. Bello, idatzi dut oin. Eliseo sopa da klasiko ondia zugarantzen daritzakoa. Hor, boilurra behar du. Erosi du boilurra, erosi du kontxerban. Faktura bialdu nion hori, esan nion, ze gaina derrigortzen dizu, kaja, 6 potoekoa erostera. Nik nire arategixan saltzen da, boilurra, baina horrek ez dauka zapora hundirik. Baina boilur bai, besti gudakoa, ez da baina balio ezertako, horrek ez du balio. 6 eurotan egoten dana. Megalosporun, Patri, hori, tuber megalosporun. Hor, presioan lehengo tamin jakingo zu tuber megalosporun dan, ero ez? Eta gero zaporean zer esanik ez. Bueno, jakingot. Momentuz niri, behitu, kastion errestan, grasi xeitxeo estan gauza bada, saltzak eta olako gauzak koiaraka da dauzela. Eta bere saltzan, jartzen da, 6 koiaraka da, nere saltza, kastillo saltza. Iru dara mazkat. A ber, noraino? 15 gramo, bider 6, 6 bider 5, eta 5, iru eramatet ditut, 6 bider bat, 6, 80 gramo. Vale. 80, ez? Bota izkiezu? Bai, zehazki 80, hori belen askontaten. Baina, Castillo ze koiara mota erabiltzen zuen. Nahi dut esan, hau? Karo, kafiana ez zuen erabiliko. Koiaraka da, haundixo agarten zuen. Hemen berdina sartzen da? Bueno. Hola, nazten bagara. Bueno, horren inguruan, bai, itzein du, esan nion legunean Julenei horren inguruan itzein nahi nuela, eta uste dut, sartu digula, gaizerrendan, ez da, agian bihar itzein dut, ze, ez da, berdina, gauza batzuekin erurtzea errezagoa da, beste batzuekin ez, irina eta olakoetan, bakizue, ez da berdina, lixuan, ze likido azkenean beti egoten da maila berdina. Bai. Eta horrekin berdina, temperatura ez da berdina batean eroitea, eta bituztuana aipatu gratinatzeko ero, normalean, 200-250 gradu bitartean, ero jarri beharko genuke, gure labea egiten badugu, esan dakoa gainetik, gaur egun gaina, marrazki izaten dute, betiko labe bat izaten baduzue, goitik eta beti berotzen duena bagarri jartzazue tope da, tope beti, eta bestea, bai izaten da olako marrazkitxoan non gratinatzailea gainekoa agertzen da, eta horrekin ni altu gustatzen zait, 220-230 gradutan, eta denbora egindagon arte hau bai dela, begiratu emar duzue, eta kolore gorriska eta kurruskari da benean, egin da. Listo. Ondo. Saltza egin da? Saltza egin ja, hau gratinatzeko erabiliko duguna, baina gero hori testura kurruskaria emoteko, zigorrek lehen esan daben bezala, jarriko hau. Ogi birrindu apurtxo bat, eta lorontzi. Lorontzia, bai, lorontzia. Lorontzia ez da, haundi xaukeratu duzu, ez zauen txiki xaurita. Hemen oso eratuan esan dako, perresila eta baratxuria ere hartzen duzu berakatza txiki moztu, eta nazten duzu hor ogi birrinduarekin da perresilarekin. Ze badauz horrek, ogi birrindua ja, saltzen denak berakatzakin da perresiakin, ez dake zaporirik. Ez dako... Txorien ikusi duzu inoz, dau tip, hor, neska egoten da horre esan dugu izan, Patrizia, abizen arraro dukena. Horrek aipatzen du, badagoela, espezie hauek belarru zaintzuen artean, lehorrean ezertarako balio ez duen baten inguruan askotan hitz egiten du. Perresia, alegia. Hori da, perresia eta, pentsa, ogi birrindua. Zinzor ordoko perresi lehortu hori, gehi baratzeruri lehorra botako diotena, ez dala izango berakatz freskoa txiki inda da gainean botata. Ez da izango ez. Emaitza zein izango da? Bueno, zeuze zaporei bari, ez? Holan, sosua. Kolorian bai, holan, izango da, igual, atsegina ikusteko lan, pinporta berdiak eta aukiko itxunak, baina,
Gero zaporien. Baina, bueno, hori da, gainakuk kozinatzen dugunean hori bilatzen dugu, zerbait polita izatea, gozoa egotea eta hori, da, bueno, azken... Estetika bebai kontuan aukibidea, baina oso, baina garrantzitsuena, agian nik uste dut hori dala, bueno, ni jatetxeatean noganean, polita atera bidea datela janaria, eta gozoa ez egotea berdin, zai? Dana da, Zigor, dana da. Hori noski, baina lehenengoa zein da? Zaporea. Lehenengoa. Hori, behin baina horiatan aipatu izan dut hemen. Txapelketak egiten direnen gastronomikoak, hor puntuak eta bat egoten dira, eta bat presentzia ero, itxura ero garrantzi izaten du, baina horiek dira danak bider bat, itxura, usaia horret dira bider bat, eta zaporea da beti bider bi. Bai. Zaporeak ematen duelako, hau da, norbait itxua baldin bada, ari berdin zaio, polita da nero ez. Hori da. Eta hau nik uste dut izango dela politxa. Edo politxa espada goxua behintzat, hori ziur. Horre nahi zaporean aldekoa, ni politxa izatea jatetxe batean lan iten baduzu, bai, hori bilatzen duzu ere. Baina etxian egon da patri, ez dakit, zen ez uzatea. Ni etxian bebe gustatzen jate, baina, bakoitzan gustua da. Berexi apurtxo bat bada, asko be. Holan, ogi birrindua be. Ogiten genduen naztu, presia eta ogi birrinduarekin dan hasi, eta ero gainetik. Aukeria bebai, eta, holaxe, esan dakua. Ontsi beste 10 minutu utziko zau, hane. Bitu, indutza dana. Salto. Bueno. Leitz politxa izan bidala esan dugu eta. Hombre, hori da. Aukera gukita konpontzeko, hori da. Gauza batzuk, dane alurre hortzen bada, ez da aukera ibain, holakoa. Erregabe, biteli? Ez izan gafia, ontxe ia lurrera jauzi bijaten, 10 minututan gauz. Ikusiko zua. Txokolaterik ez du jarri? Ez du jarri ez. Atarapla. Atarapla tertxo bat. Hasi gara, txoekin eta... Guzitxas ez lomo pusketa dien, platera. Baina bat bakarrik atara biet, Bai, bat, razio bat. Hau bada raziokoa, Bai. Bitxu zura ditzen da. Ale ba, minimalista. Hola xarkeztuko. Gure kastilloren lehatz gratinatua. Zardeskak, labanak, ikusita ze pusketak. Dauden, biteli. Nik uste labana barik be. Bueno, fina bageratzen dalako, Patri. Barrutik egin ja. Eta ja, saltzata. Nola, nabaritzen da, txankarrak ematen dion zaporea eta izurran, barreko... Bai. Baina, bueno, hola, sinizu eta esaten bauzo. Entzako bakizu, Patri, ni hola... Goxua dago, ero ez. Tau, goxua dago. Dago, bai. Eta ontsa gero datorrenakin. Bero bebai badau. Eta ontsa, buskantza eta piparrak. Ero, odolostea, piparrakin. Odolostea piperrekin. Lau osagaiekin. Lau? Bost, esan duzu, ogixan onda? Lau. Ogian atzean. Bai, gero kaneko. Behar duzu bai ogi honekin? Odolostiakin. Nik, bitu, beharko nuke hau dago 2.0, aukera netzako, arrautzagan bat sartu dut, frigitxua. Jak. Hor, ja bai nahi eta nahi ez. Ez dut ez esango. Hori klasiko handi bat zora garriratzen dena. Honek misterio handirik ez dauka, horrela ingo du. Baratxuria txiki moztu eta olio pixka batekin sartagin batean jarri. Dantzan azten denean pikillo piperrak egitu eta 15 minutu utzi erregosten. Odolostea xerra lodita moztu, sartagin batean olio pixka batekin frigitu, pikillo piperrakin daudenean perresil zehatu egitu eta ero zerbitzatu odolosteak pikillo piperrekin lagunduta. Orduan, bueno, bastakit, gauza nirik ez dauka, nik egia esan etxean, jenteak odolostea jateitu, nira, gehala, 3 modu daude. 3? Egosita. Frigituta. Frigituta, talabean.
Labean erreta jente asko egiten du. Labean, ni, bitu, elkartea txokora goazenean, beti norbait dago labean sartzen dituela, eta odolostea, ni labean behin baino gehiatan egiten ditut, eta erabili behar badut. Ez dut sekula labea piztuko bakarrik odolosteatzuk egiteko. Hau da, baina gero, odolosteaz gain, beste zerbait baldin baduka labean doana, labea. Eta zoragarri geratzen diez, koiperik, ia ez diozu bota behar, azala kurruskari geratzen da, barrutik ondo berotuta, eta nik uste dut, agian, onenetakoa dela. Ni etxean normalen egozita. Holan, boseira utzila ze. Kalefazio egin. Bero. Sartea, bero ongardu. Nik normalen etxean zate dizut egozita, baina bestela frigituta baino labean ingo nuke lehenago. Bitu. Aukerak badauz. Eta laugarren modua. Xerra loditan, eta Arakinak Alberdi, txorienen egon zanen, berak esan zion. Berak hartu, xerra loditan moztu, eta mikroin labean 3 minutu, eta 3 minutuan zoragarri galtzen. Mikroin labeana, entzot, airfryerrian bebai, azkenean laban funtzio berdina, eta nik horrek entzu ditut, baina, modu asko dau prestatzeko, eta gero, odoloste mota desberdina bebai, baitxugu Euskal Herrixan, ez? Gipuzkoakoa, barazki... Gipuzkoaka, Euskal Herrikoa, hemen orokorrean, barazki. Euskal Herrikoa, baina behasainen eta ondo kerrixetan oso tipikoa dana, ez? Azkenean, barazkixena da, porroak presentzia haundixa daukana, gero zaldibin mondejuak, horre txurixak edo baltzak izan ekenak, eta azkenean badaukie arditxan gantza, arrautza, eta badie, goxuak, sopa bai badau. Sopa bai gizun nola egiten den? Ez dakit, ideipez. Bello, da, mondejuak egin egiten diet egoziten die. Bai. Mondejuak egozteko erabilitako ura, bai, hartu eta hor gero botatzen dute ogia, eta ogia txigortu egiten dute, eta ogi hori, sopan, da, salda mondejuak egozteko erabileran ura ogiarekin. Ogia bustita, dauka mondeju zai ikusgarria. Nik enak izena da, iparralden, ontsa aipatu duzula ogixana, iparralden dauen odolostia, horrei botatzako lan, ogi puxketak eta ogi txigorkixak. Nik ez dut ezautzen hori ere. Nik hori be, ez dut ezautu. Gero badu, Bizkaiako odolostiak arroza eramateko aukeria badauela, 100%, aldau erabean nolan gehienez. Arabakoa bebai, oikoa guadala, arrozakin eta jatia. Eta Nafarroakoak, suabia guadala. Eta isa, nire edozein, guztatakat pipersalia banaz, nire txian beti jan izan da tomatiakin. Eta ni oso salianaz, hori odolostia, tomate saltza, tomate frijitu batekin etxian enjakua. Hori da, nire guztokoena. Eta piperra huei gero, tomate koiarakada batzu botata. Zoragarri geratzen da baita, holako, piperra da bat esan dezagun, piperra da espres bat, non kipularik eta piper berderik ez genuk erabiliko, bakarrik pikillo piperrak eta tomate saltza, eta horre ere zoragarri geratzen da. Bikain, aukera. Oso osoa. Bakoitzak esan daukua. Eta mondejuak eta mondeju beltz ez dugu aipatu, dela azkenean txuria moduan, arrautza beharrean, odola erabiltzen da. Ardixana. Eta gero ontxe, veganuak eta badauzela, nik veganuak txoixuak eta ikusi ditut. Azkenean, kalabazana, da gero, piperautza botatzea utziera, forma eman da. Odolostiak ez ditu sekula ikusi. Odoloste veganoa? Ez, barazki jarrita. Ez ziur badaudela. Egongo die, baina nik ikusi. Eta hemen aipatu du, gozoak eta odoloste gozoak ere badaude, hemen di kanpo, hemen ez dauko itxurai, baina ni zen ezo esaten. Ni hor, Burgosen izan ginen asteburuan, jangen duen, bertako odoloste erosi genduen. Arrozana, hori Arrozana, trinkoa. Horreko bai onartzen dauela arroza. Euneko 10 baino gehiago, Nik enekin ala, zenbat pikan, nahi dut esan, pikatzen dagoela? Pikatzen zuen. Guk erosi gendune, eta aina saltzen zuten, paketetan, erosi gendituen, junitzen olako silosen horre... Delikatezen batera egon. Delikatezen batera egon ginen, eta erosi genuen, txanda, txokolatea honekin. Esa besta zulen, bai. Torresno. Torresno, hori, irugi erratxi hortu eta horrekin txokolatea. €4 eta piko. Merezi izan dago? Berriz ez dut erosiko. Baina, probatziarren. Probatziarren da jaten duzu eta azkenian dauka. Baduka txokolatean gozua eta hori, eta gero dauka honek, torreznoak, hor jate dituzu eta horren saporia dauka.
baina bia batera, zen nahi zuzen, ni txokolatia gatzakin, bai, daka puntu kurruzkaria, baina esaten zula, zer da, hau, ez? Norbaitek inbertitu du hortan, eta egia da, ni bezalako txotxoloen batzuk eroriko diet, erosiko dut. Txorienen enzustien behin, holan, Esat, Patri, biteli. Lagunakin hori itxen bostu ez da atrako. Hartu arna, zebakin nundi zoazen. Behin, enzostan, ogitarteko bat, txoixua eta txokolatia. Orduan, gero, ez Burgosera joan nintzen, eta txokolatia erosin hauen Torres nuekin. Jende pila batek, eta gaina aipatzen zuka asmatu. Patri, ni jende pila batia aipatu diot hori, eta ogitarteko hori, adin badaukagunok, zuk gozerik ez tozu pasauta. Zuk bai. Zuk gozerik ez tozu pasau. Hemen, gorka gontzan. Arbe, hola, nein zituen hemen tripotxak. Nahi alditu zue danak hemen jateko eta lantaldeak ez. Gorka handia da, oso handia. Zue gozerik ez tozue pasau. Zuk bai. En fin. Bueno, sartai bat zu bizian, hau bai, eta ingo duna hemen, olio tanta bat, eta hori lodi holan, xerra loditan, frigitu ingo ditu gure odolosteak, olako, geruzak kerruzkari bat, asmoa da barrukoa xamur geratzea, eta kanpokoa kurruzkari. Kontutan izan, odolostea beti egozita doazela danak, orduan, pixkat barrukoa egin gabe ez da geratuko ezer, egin da dana dago, kozinatuta daude. Gauzea temperatura hartzea, putxo bat, atsegina izateko hauan be bai, baina... Bueno, eta, Patri, zenba pixatuko, hau koiara kada batean sartuko haino? Zenba pixatuko, a ber... Ez dakit, nire ez hostie, hemen galitzen danak 15 mililitro, 15 gramo. Claro. Ez dut apurtxu bat geixo badala, Bai, oso relatiba dela. Azkenean... Azkenean neurrixak eta... Gaur azkenean esan, lehen aipatu dizu eta agian itzen nola neurrietaz da hori. Bueno, gauza batzuekin, likidoekin eta egia da olioa pixkal lodia gehiago daukala, 15 barik igual 20 gramo ero pisatu alditu, baina gatza, ospina, hor berezia, hor bitxe irutze zaidan ni askotan, gatza eta azukreak berdinak ematen dute, baina gramo batzuen aldea dago. Patri, lasen, honek salto ingo dago. Azkenean, koiarakada batek gatza, die 20 gramo, eta azukreanak 30 gramo. Kabitzen ja, hainbeste nik, baina nik, Patri, nik zenbaki hori, eta beste sartu nintzen naita, 3 web horritan sartu naiz, eta gora bera daude. Nik hainbeste 10 ezin dira izan. Nik esaten badiazu 5 gramo agian, baina sekontua da, koiarakada txiki batek taparik ez mezez. Frigitzen ari gara. Ez taparik ez. Atara binauen pixua. Pixua? Eta gero, gaur ez toztu galde morarik ematen, baina pixaren gau, txorienen esperimentua. Da, gramo batekoan irinan azen bat neurtzen da, eta honekin konparago. Bai. Zer kontua da, Patri, badakit gatzak, pixu geixau daukala. Bai. Baina 10 gramokoa kontua da, koiara txiki baten bietan da 10 gramo. Desberdin haundixa da. Bietan 10 gramo txiki batean. Eta hundira pasatzean aldatzen apila bat. Hor tart, ez dakit, hainbeste gramo ezin diegon tartean. Koiara aldatuko zabien. Ez dakit. Eta horregia da, web horriak hor komeni da beti kontrastatzea 3-4 leku ezberdinetan, ze bestela, batzuek kopiatu egiten diote besteari, web horri batzuk egiten dute, hartu sartzen die beste batean, eta listo. Adimen artifiziala igadetukiko jako horrek bai emototzula zehatza gainera. Bueno, horrek zer egiten du, azkenean irakurtzen du denetatik, ez? Hori da, denetatik irakurri eta berak bere konklusioa atara edo gehien errepikatzen dana edo ez dakitzelan izango dan. Bueno, kontua da, hau frigituta dagoela, hemen gu, laino guztionen azpian gu gaude, hemen gaude, eta postutzen naiz, eta ziur zure ama ere bai, eta tertxo bat atartzen nahi duzu, luzea, zapala, nahi duzuna, Patri. Esan? Ia ba. Hori beroi, Patri. Hau gara. Bai, bitu. Ingo guna da. Hartu. Hemen. Hoe bat jarriko dugu. Hori bai, tabernera soia zein olako razio ona, hau bat agatzen batzu, Ogisa anatzean dago eta eskuatearen agatzera, Patri. Bueno, gero, kamaratik kanpo zuela zai, ogi bila joango garela. Eta gero hemen, jarriko ditugu,
Bueno, hau oso tipikoa, kasualatxo baten ere, jarriak genuen. Bai, kasualatxo baten bai tipiko izaten da. Baina, esan dakoa, horrela, tomate saltza pixkatekin, bizkaitar saltza izaten badu, bizkaitar saltza pikillo hauei ere gehitu, eta zoragarri. Tarrasiko 6 edo, bat erdixan. Baina horrazio bat. Zu jango zen duke bakarriko lan piperrak horrekin? Bai. Plater bakarra izaten bada, integrala baina. Zenba disgustu mate ostazuen programa honetan. Bueno, bakizue, yin eta jan. Bai, jan ingo, bai. Hemen dauzkazue gure odolostea piperrekin. Karo, astelen veganoekin hasten gara, gero ogia integrala, gero... Ze da, hau? Esta da, ogi berezi bat, eskarrik asko, nik... Ez, jango duten lasai. Barak isen. Bueno, pikillo piper batzuk. Bai. Jak, oe bat, hau da, pintxo bat, ingo dugu. Hori guzta. Holaxe, eta barrura. Patret, klasiko handiak segatik irauten. Oso goxua eta ogisa bebai, Nik kritikatzen ibili nazela, Oso goxua. Klasiko handiak segatik irauten dute denboran, Patret. Goxua dira. Ez da sekreturik. Eskura ditugun osagaiak, gureak, gure kulturakoak, goxuak, errazak egiten. Eta honekin? Bitxu. Biba zue, gora txoriene, gora TV bat, telebista eta bihar txorienera vuelta. Agur.